Mikel Laboa, 1924-2008 DVD-an aurkeztu dute gaur Donostian. Kantariaren bizitza eta obra jasotzen ditu ordubete eta 40 minutuko lanak. Laboaren alargun Marisol Bastida, Bernardo Atzaga idazlea, Iñaki Salvador musikaria eta Josebe Ormazu elkar argitaletzeko kidea izan dira aurkezpenean. Pentsatu genuen orain artean Mikelen inguruan egin etzen zerbait egiteko aukera genuela eta egin behar genuela. Eta bueltak ematen, pentsatu genuen gauza egokia zela bere bizitza eta berak egindako obraren inguruko dokumental bat edo DVD bat egitea. Azaro buelta hortan hasi ginen datuak biltzen, batez ere Marisol hasi zen biltzen, eta Mikel ere bai, lanean hasi ginen denok, eta zoritxarrez abenduaren batean Mikel hil nintzen. Orduan, zalantza izan genuen, ba, gelditu, atzeratu, bueno, zer egin proiektuarekin, baina Marisol berriro ere aurreratu zitzaigun, desantzun, bueno, aurrera egin behar zela, eta orduan egin behar zela gainera. Orduan, aurrera egin genuen, jarraitu genuen proiektuarekin, eta jarraitu genuelako, orain hemen gaude, ja proiektua aurkezteko asmotan. Marisol Bastidak zuzendu du DVD-an, eta bi ataletan banatuta dago. Lehenengoan, Mikel Laboa berak kontatzen du bere bizitza eta obra. Bigarren atalean, gurukoek hitz egiten dute Laboa zenaz. A mi fascinaba. DVD-arekin batera, Gipuzkoako Foru Aldundiak kantariari urrezko domina eman zion ekitaldiko kontzertua, eta Atzagak Laboari idatzitako Beti lagun olerkia jasotzen dituen diskoa dator. Hori osatzeko, Mikel Laboaren bizitza eta obraren kronologia laburbiltzen duen liburuzka argitaratu dute.